Eta dagoeneko iritsi gara Zurrelako Butaka saioaren azken txanpara eta halako batean agertu zaigu ere bai gure lantaldeko kide dugun Urtzi Urkizu, Berriako lankidea. Kaixo Urtzi? Bai, kaixo. Aipatzekoak baditugu, dagoeneko astea joaten ari zaigu. Laster jakingo du maskorra zeinek eskuratzen duen bestelako sariak ere aipatu ditugu horiek kritikariekin, baina euskarazko eta Euskal Herriko ekoizpenei dagokienez dagoeneko okerrezmanago denak ikusita dauzkazu eta balorazio bat erekin genezake ba, Irizar sarirako eta bestela ere, ezta? Bai, bueno, gure sorlekuaren bila gaur estrenatzen da, gaur gauean, bai, bueno, ikusi dugu baita ere. Ez dugu gehiago esango. Eta ikusi ditugu gauza interesgarriak, oso proiektu interesgarriak Euskal Ekoizpenen artean, eta Irizar saria nik susmoa dut Walls dokumentalaren entzat izan daitekela. Pablo Iraburu eta Miguel Txomolinak egindako lan horrek baina nazioartean izango du bere arrastoa eta bere oihartzuna eta gaurkotasun handiko gaia da eta susmoa dut epaimaiari holako lan bat ba, iritsiko zitzaiora. Amamari buruz, aidea komentatzen batzuk, nola, bueno, sari handietan edo, zerbait eraman dezakeen, orain esan du Angelek agian urrezko maskorra, bai. Atzo Izaskun Arandiak ere esan zuen sariren bat, baina ez dakit nik. Iaz, bagenuen loreakekin itxaropena bai, ere... Bai, eta iaia txampaina tera genuen, baina... Bai, baina azkenean ez zuen ezer eraman. Loreak, loreak iburuz esan dezakegu aste artean jakingo dugula, ea hautatua den Oskarretarako izendapenetarako Espainiako filmen artean ea hautatzen duten. Bihar, Aitor Arregi izango da gurekin Zurrelako Butakan eta horri buruz galdetu berko diogu. Galdetu berko diogu baita ere Moriartia idan prestatzen film luze berri horren inguruan, altzoko erraldoien inguruan prestatzen aidean ja gidoia uste bukatua edo badaukatela. Eta esan dagoan, nik uste Irizar sarian Walls edo Amama horri biliko dela. Zuk emango zenioke Walshi? Nik Amamari emango nioke. Eta zuzendere berrietakoa Picadero hori emango nioke. Ben Sharrock, eskoziarrari. Gainontzean ikusitako ez gain, aipatu dugu denak ikusteko gara izan duzula, gure sorlokuaren bila tartean. Badago baten bat hemen ez dugun azpimarratu behar beste? Bai, Psikonautas, atzo estrenatu zuten, bideo txiki bat egin genuen saiorako, baina bai da oso animaziozko film berezia, gidoi oso indartsua daukana, iluna, oso iluna, animazioko historiotan ez gaudean ohituta kolako iluntasunera, eta benetan irudi ederrak dira, animaziozko irudi ederrak, azaltzen dienak Psikonautasen, eta irutzen zait ere etorkizunean lan horrek bere zer esana emango duela, ez? Beste jaialditan, animazioarekin lotutako jaialditan, seguraski bere harrera izango du. Aurrekoan Gaizka Izagirrek komentatuzun nahiko lukela zinemaldian egotea helduentzako animaziozko sail bat. Duela urte pare bat egon zen atzera begirakoen artean animaziozko piezak, baina zeon pixka bat zokoratua. Nik ez dut horrela ikusten. Baina ez dakit nun dagoen oreka, agian japoniarra ere sail ofizialean zegona, leian zegona japoniarra, ederra oso ederra irutu zitzaidan, baina agian ere ez da leiarako. Hala ere, sailen artean, alde, bereiztea. Ez nago, ez daukat oso garbi. Ze agian ere sail ofizia, sail bakar bat egitea animaziozko, helduentzako animaziozko entzak, da pixkat guztea eta baztertzea eta esatea, bueno, hoi bakarri gustatzen zaio nahi hori, ez? Eta... Baina kaso sari bai sortu daiteke? Genero hori pixka bat azpimarratzeko? Bueno, agian bai, baina egotea zabaltegin, perletan, beste sailetan animaziozko lanak ondo iruditzen zait. Sail ofizialan igual lehiatik kanpo, agian hobea zan japoniarra ematea lehiaz kanpo. Hor lehian jasartzen denean beste kontu batzuk daude, ezta? Urtzi, jakina da animaziozko filmak gustuko dituzula eta urtez urte ikusten dituzula sail ezberdinetan. Aurtengoen maila ona iruditu zaizu? Bai, bai, orokorrean oso ona. Zenbat ikusi dituzu? Anomalisa, Charlie Kaufmanena, hori agian onena, guztietan artean azpimarratu genuen hemen. Bai, hori da. Gero japoniarra Bakemononoko, Mutikoa eta Piztia. Hori ederra da eta, bueno,
agian pixka gehiago espero nun, baina txukuna baita ere. Eta Psikonautas. Psikonautas baita ere interesgarria eta ilunagoa, pixka bat, ez dakit nola esan, ez da dea brukeri kontua, baina bai barne mamu ilunak pixka bat pertsonaietan hor sartzen dienak, eta dago kokatuta uarte batean ba, ondamendi ekologiko bat izan dena, eta da hain gordina. Ba, ez da uno, Pixar girokoa oso? Ez. Oso eta Disney ere ez. Beraz, matemata apuntatzen ari baldin bada, hori ere kontutan izan. Eta kritikarekin kiniela moduko bat egiten ahal egin du gara, eta badirudi, ba, bueno, Angelek aipatu du Amama, eta Gorka aipatu du Sparrows. Badakit urtzi asko ibiltzen dela atzetik, normalean aste osoan zehar kamera atzetik, baina lan asko egin ez ibiltzen da, galdetzen batari besteari, eta kaso bat ematek azpimarratuko zizun hau edo bestea, honek irabazizake, honek ez du irabaziko. Zure ustez, nolako izan daiteke maskorraren lehia hori? Zaila dago, baina Trumanek izan ditzazke aukerak. Aktoretan ziur eta sari nagusia ere adi Trumanekin. Baina ez zaizu iruditzen, akaso, ja, pixka disimolorik gabe izan daitekela, iaz La Isla Minimak lortu zuen fenomenoa, aurten Truman, biak ere Espainiar girokoak. Bai, baina hala ere Truman hautagai handien artean ikusten dut. Eta Sunset Song Terence Davisena ere hor tartean ibili daiteke, sariren batera emateko, eta besteak ez daukat hain garbi. Sail ofizialen ere gondia batzuk erdipurdizkoak aipatu dute hemen Angelek eta Gorkak ba, pixkat dezezionatuta galitu dira zenbait filmekin, eta ez dakit. Dena dela, Inesio, aipa ezakegu baita ere, zurrelako butaka izango dola asteburuan. Bai, eta ez bakarri larun batean, ez egitea igandean ere. Eta azkeneko biegunetako edukiak egitzen bazaizu, posibili ditu bai. Aurrera. Bai, labur bada ere. Lehen esan dugu, Aitor Arregirena, bai. Egongo dela Oskarren kontu horretaz eta altzo handia zitze egiten. Datorren zinema ere azpimarratu nahi dugulako gurean. Eta gero Ane Rodriguez Tabakalerako zuzendari izango dugu, aipatuz nola Zabaltegiko proiektzioak egon diran Tabakalerako zineareto berrian, eta urritik aurrera ere zinemaldia behin bukatuta gero, ze zinema programazioa izango duen. Adibidez, Kieslowskiren inguruko ziklo bat egongo da, eta beste ba, nola baita, areto komertzialetan ikusteko zailak diren filmak eta ba, egongo dira, eta horiek aipatuko izkigu bihar, Anek. Eta azken egunean, hoi bezala, sariak aipatuko ditugu igandean, eta hor Aitorra baro etorriko zaigu, ez dugu hemen egingo kursalean, baizik eta beste leku batean, eta ikusiko dugu ea sarietan zer gertatzen da. Baita ere aipatu behar dugu, Irutxuloko hitzakoak egon direla Kortxoenean zinema alternatiboan, eta bideo bat prestatu dute, eta hori bideo hori ere asteburuan ikusi ahalko dugu. Ea ze gertatzen den, ze uste dokumental bat, Kortxoenean inguruko dokumental bat estreinatuko dutela larun batean bertan, eta zinemaldi ofizialetik kanpo, zinemaldi alternatiboari, bat arte txiki hori ere emaneko genioke hemen zurreloko butaka. Biztan da urtzik asko dakiela, saionen gidoilari eta ikusle izanik, ba, biztakoa da ondo labur bilduta eskaini digula izango duguna, horrengo, bi egunetan ere, ba urtzi eskerrik.